Esta aste betez, karrera ona, sub-23 lider, ondo ez? Bai, bueno, egia esan gaur oso gogorra izan da, ritmoa oso azkarra izan da, batez ere bi igoeretan. Eta pozik egindakoarekin eta taldeak gaur oso ondo egon dela uste dut, eta laguntza handia sentitu dut eman didatela, beraz oso pozik horrekin. Esan duzu, taldeak asko gaztu zaitula ez? Hola, errazagoa zan. Bai, egia esan talde oso polita daukagu eta eskertzen da asko egiten duten lana. Eta gaur ni laguntza tokatu da eta, bueno, egia esan oso babestuta sentitu naiz. Bihartik aurrera Euskaldun txapelketa pixkat errazago ziakaso hor irabaztea, garaipenatik hurbil zaude iritsikoa. Bueno, bai, errazago ez dakit, ze azken finean talde berdinak gaude, eta oso politak iruditzen zaizkit Euskalduneko lasterketak, eta saiatuko gara ere zerbait polita egiten. Eskerrik asko, zorionak. Mila esker.